informazioan, baizik eta askotan gauza asko txartatu egite zaizkizu, ez? Eta segurazki, Estatu Batuetatik bueltan, nik, ez dakit, ez, azkenean sensibilitate puntu horregatik edo, gauza askotan txokatu edo, egin dezaket gauza askorekin, niretzako ona, baina gauza batzutan, jende askok, ez dakit, ez, uste ez dela ohartzen, ez? Gauza bieta, ez da, horregatik bidaiatzea, ez dut Unamuno honeak harriko, ez? Porque Unamuno esaldi hori horrekin ez nago adoz gainea, zeren bidaiatzarekin agian gure herria gehiago maitatzen dugu ere, ez? Txikitasun aipatu duzu, Estatu Batuak baita ere, Estatu Batuetan badago zozer txikia, obserbatzeko moduan, Estatu Batuak zozer bada handia da zentzu guztietan, eta ez dakit obserbatzeko ere, handia izango da, ez? Bai, baina gero ezberdintasun asko daude, asko. Ez, eta bai, handitasunarena jon arrazoi guztia daukazu, dena da, esaten den bezala, alo bestia, ez? Kotxeak handia dira, karreterak handia dira, kafeak handia dira, hamburguesak handia dira, jendea handia da. Bizik ohartzezeana, aireportu Europara iristezean da, jendea metu egiten dela. Eta bai, handia da, baina gero, observazio horretan edo kontratzea, bai, badagolako uniformizazio handi bat, hori ere egia da, hori nik uste europear bati edo gehiagin azkenean nekatu bezala egitezera dena berdintxua dela, ez? Restop guztiak edo drive-thru guztiak berdinak dira, eta barrez, baina gero herritik herrira edo estatutik estatura, Arizona ez da adibidez Washington edo Oregon bezalakoa, ez? Eta Kalifornia noski ez da zerikusirik, Idaho adibidez, gure Boise, eta ez dira berdinak, ez? Orduan nik uste badagoela, ez? Ez da neskungo beste kostara, ez? Eta gero Midist eta Midwestera ez nahi sartuko, zen nik gutxo gara beste hori nahikotxo kontrolatu behintzate pateatu dut edo gidatu dut, ez? Orduan, badaude txikitasunen ere geratzeko gauzak, nire ustez bai. Estatu Batuetan geratuko gara, elkarrizketaren zati honetan behintzat, eta poliki-poliki zeure ibilbidea hartuko dugu, azkenengo urteetako zeure bizileku ere izan da Estatu Batuak, unibertsitate kontuan egon zara, eta tartean Nevadan egon zinen, ez? Bai, Nevadan Reno eta Las Vegasek dauka kampusa bertan, eta bai, hasieran hor jarrita kokaleku hartuta, baina, karo, nik uste Euskaldunak ere area juntzienean ere, ez dakit leku egokien hartu zuten, baina bai oso kokaleku egokia da, ez? Renon desertu erdi-erdian dago, badauka bere misterioa ere, kontuz, desertuak ere potenteak dira, baina nik uste oso kokaleku egokia dela, ez? Orduan, gero, ezin gelditurik beti bezala, gauzak ikusi eta hiriak ikustera, hori tipat San Franciscon asko nik uste einu handi batean egon nintzala, nahiz eta gero Renora tarteka jun lan kontuagatik eta bar, baina lana gaur egun, jende asko nik ikerketa behintzat hemen Euskal Herrian ere Mondragoneko taldean bilina izenetan eta unibertsitatean oso modu dinamikoan egitea gustatzen zaite, oso uste hori dela benetako ikerketa, ez? Gero aplikagarria diran gauzak edo, orduan nik uste tango unibertsitate mundutikan zetozenak harrituta gelditzen ziala ikerketa egiteko modu horretatik, ez? Azkenean gelditu zaitezke unibertsitateko irakasle edo udaleko arduradun batekin edo elkarte bateko bizikletan ez, Portlanen, ejemplo bat kasu, ez? Harrituta gelditu nintzen, 200 gorako elkarte daudela bizikleta lariak, ez? Hemen ere ari gera, zorionez legunan Facebooken uste Gasteizeko bizikleteroak egin zatu nintzen, ez lotu nintzen, ez? Baina alde horretatik ikerkaiteteko modu ere, orduan bai, San Francisco, Portland, Seattle, batipat horiek, iparraldeko 3 leku horiek, gero Boisen ere noski egon beharra zegoen eta egon ginean, eta Euskaldunekin egon ginean, eta gero beruntza Arizona eta Utah ere, baina gehiago esango nuke iparraldeko lekuak, ni iparraldera. Nolakoak dira hango Euskaldunak? Nolakoak dira hango Euskaldunak? Nik uste Euskaldun klase asko daudela, ez? Eta han ere, hemen egon badaude, haien ez ditugu ikusten. Eta han ere nik uste, ni batzutan, nik faltan botatzen duena diasporaren diskursoan, ez, galdetzen diazula da, revivalaren kontrako zerbait, ez, alegia. Han sortzen dute egunero, ez, izan zaitezke Euskaldun jatorria duen baten seme edo alaba edo dena delakoa,
Eta nik uste dut askotan galtzen degula ez, zer daukate zer daukate beraiek gurekin antzekoa dana, ez? Eta nik uste dut galdera ez dela,